Erasmus Plus programaren baitan Tolosako 6 emakume gaztek Alemaniara bidaiatuko dute emakume gazteen eskubideen nazioarteko egunaren harira egingo den topaketan parte hartzeko. Bertan, beste 4 herrialdetako 16 eta 17 urte bitarteko 40 emakumerekin bilduko dira, emakumeen eskubideen inguruan jarduteko. Hor jorratuko diren gaiak batez ere emakumearekin lotura badute. Emakume gazten eskubideak jorratuko dituzte. Hor egongo dira 41 emakume parte hartuko dituztenak eta leku ezberdinetako emakumeek egongo dira. Jerusalemetik, baita Poloniatikan Wrocław izena, lako zerbait, Ninufer, Turkiatikan, Wiesbadenetikan eta baita Tolosatikan ere bai. Tolosatik topaketara joango diren 6 emakumeek parte hartzearen arrazoiak azaldu dituzte prentsaurrean. Proiektu honetan izena manun batez ere iruditu zitzaiterako aukera paregabe bat beste herrialdetako emakumeen bizipenak eta eskubide eguneroko nola biziguen, eta hori ikusteko eta baita beste herrialdetako emakumeek ezautzeko ideia oso ona iruditu zitzaiten. Iruditzait oso garrantzitsua dela beste herrialdetako esperientzik bai ezagutzea, ze askotan egoerak eta baldintzak ez dira berdinak izaten, eta guk hemen daukaguna kontatzea eta baiek guri kontatzea bai. Lehen eskuko informazioa aukita ez kontatziguena, eta iruditzen zaiten aukera paregabe aztara beraiekin egoteko eta elkarlanen aurrera jarraitzeko. Gure realitatetik abiatuta ezautze deu emakumeen egoera edo eta pixkat konparatzeko edo ikusteko ze gabezi edo ze privilegio dauzkagun besteekin konparatuta. Nahi badeu emakume izateatik dauzkeun mugai aurrein inbehar deu mundu osoko neskak bate inda lan. Aukera oso ona da besteen errealitatek ezagutzeko, ez gurekin konparatuta aberasgarria izan daiteke.